Ongi etorriak Zubiarte saiora euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsonaiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Gaurkoan antzerki mundua hobe ezagutzeko Sakanaldera joanen gara, Jon Barbanin zuzendari eta aktorearekin egoteko aukera izanen dugu elkarrizketaren tartean. Bada, adibidez, mintzakide programa bat, ez dakit ezagutzen duzun. Orduan, mintzakide programa horrek beste toki batzuetan, adibidez, baztanen solaskide ditzen da, beste toki batzuetan mintzalagun, berbalagun. Orduan, proiektu horretan, jendea, launaka, bosnaka edo, biltzen da, hitz egiteko, euskaraz hitz egiteko. Astean behin adibidez, ordu betez. Euskaraz hitz egin nahi dute, eta badoaz kafe bat hartzera, ezakin ora, edo mendira, edo ibilaldi bat egitera, baina talde txikiak dira. Eta hemengo ikasle askok programa horretan izen ematen dute, hain zuzen ere hitz egiteko. Eta kanpokoekin, ez dakiz ere erantzun, bakoitzak bere bizitza dauka. Eta guk ez dakigu gure ikasleek ze bizitza duten, nire iritzateke ez da. Euskaltegi eta gizarteen arteko elkarlana badago. Bai, guk harremana daukagu inguruko herrietako euskal teknikariekin. Guk ikastaro batzuk eskaintzen ditugu hemendik kanpo, eta eskola batzuetan apimek hartzen dute horren ardura, baina beste toki batzuetan, adibidez Santxoainen edo Orkoienen, klase horiek eman ahal izateko euskara teknikariek hartzen dute ardura, eta haiek bultzatzen dituzte ikastaro horiek. Gero beste alde batetik hemengo udalarekin ere badukagu harremana. Por cierto, behira, egoitza honen jabetza udalak, hemengo udalak dauka. Eta orduan hona etorri ginenean, akordio bat, itun bat, sinatu zuten Nafar gobernuak hemengo uharteko udalarekin, 20 urterako, eta hemen egoteko denbora 2021 bukatuko zaigu. Orduan, 2001-etik aurrera ez dakiten nun egongo garen, nik espero dut hemen egotea, espero dut hemen segitzea. Bestela, Nafar gobernuak bilatu beharko digu beste egoitza bat. Bai. Beno, ez da txarra, Euskaltegi hau Iruñerriko ekialdean dago. Eta, guk ikasle potentzial asko daukagu, baina honaino urrutiegi dagoenez ezin dira etorri ikasle horiek. Zizurretik edo Lizarratik, herrietatik ere ikasle asko datozkigu. Zizurretik, Barainaindik, eta mendebaldean dauden herri horiek aparte gelditzen dira. Orduan, aukera politan litzateke guk hemen segitzeko eta beste euskaltegi publiko bat mendebaldean egitea. Politan litzateke. Eta azkeniko galdera, zein dira honetan dituzun erronka nagusiak? Epe laburrean, epe ertainera. Erronkarik, begira, hain zuzene komentatu dizudana. Atzo eziaz, hasi ginen honetaz pentsatzen eta Nafar gobernuari eskatu genion, mugitzen hasi behar duela beste egoitza bat edo bilatzeko, edo hemen segitzeko, edo hau eta beste bat, haiek mugitu behar dute. Nire ametsa litzateke bi euskaltegi publiko izatea. Bat mendebaldean eta beste bat ekialdean. Hori nire ametsa litzateko, gustatuko litzaidan gaina. Ikusiko dugu, ez da. Eta beste alde batetik, guk ikasle asko daukagu, arrazoi askoren artean, hau publikoa delako eta matrikularen prezioa oso merkeak, oso txikiak direlako jendearentzat, ezta? Pentsa,
ikasturte oso bat ordaintzea 106 euro, egia esan, hau da, prezioengatik inor ezin daiteke gelditu kanpoan. Bai? Jende guztia etor daiteke. Eta nik uste dut nafar guztiek badukatela eskubidea euskara ikasteko. Bai hemen, bai beran, bai tuteran, bai Iruñean. Denok gure zergak ordaintzen ditugulako. Eta Nafar gobernuak zerbitzu hori eman beharko lieke nafartar guztiei. Bai hemen, Zizurren eta edonon, eta prezio horietan. Bai? Orduan, erronketako bat hori izan liteke, baita ere nire ametsa. Beste erronka bat da, guk ikastaroak ematen ditugu hemendik kanpo. Adibidez aurten baditugu eguerdiko taldeak eta gero arratsaldeko bi talde ditugu, bat Orkoienen eta beste bat Antsoainen. Hori zabaltzea izango litzateke erronketako bat. Zergatik, lehen aipatu dizudan horrexegatik Nafarroko guztiek eskubidea dutelako eta gero beste alde batetik Demagun Tafallan sortzen dela talde bat. Eta agian irakasleari kilometraia ordaintzea, agian hori ez da errentagarria Nafarroko gobernuarentzat. Baina kontratuak egiteko beste modu batez ere badira. Hori ja administrazioarekin sartuko ginateke eta horretan ezin dut deus ere esan, baina beno, agian kontratatu liteke pertsona bat bertan bizi dena klase hori emateko. Eta guk gure azpiegitura guztia jarriko genuke irakasle horren esku. Bai, gure materiala, gure baliabideak, gure azpiegitura guztia irakasle horren esku jarriko genuke. Hori izan liteke beste erronketako bat. Bai, eta beno, nik uste dut horiek direla importantenak, ze erronka txikiak, jende euskalduntzea eta gero eta jende gehiago izatea, hori pausoz pauso hartzen ari gara. Bai? Gero eta jende gehiago euskaldundu nahi dugu. Ahal dugun heinean. Eta hori garbi ikusi da, poliki-poliki ari garela. Bai? Orduan, horiexek lirateke gure erronkarik nagusienak. Hori guzue, 11. ipuina? Nork irakurri du 11. 3, 4, 5 bakarrik. Nik orain, irakurtzen ni irakurri dut. Klaserik ez zegoela, ez nintzen konturatu. Arraroa iruditzen zitzaidan jenderik ez aurkitzea, baina atea bultzatu nuen eta ireki zen. Zazerakoan konturatu nintzen dena aldatuta zegoela. Ezkerraldetik dagoen eskailera orain aurrean zegoen eta gainera estuagoa zirudien. Pixka bat kezkatuta igo nintzen eta ikusi nuen kezkatuago utzi zidan. Irekita zegoen eta begiratu nuen barrura eta ez zegoen inor. Ireki nuen 2016koa eta harrituta geratu nintzen. Klasea zegoen ia beteta. Ikasle guztiek oso aurpegi txarra zeukaten. Azala zuria, ileak nahastuak eta begiak oso irekiak. Dardaraz galdetu nion irakasleari zer pasatu zen jendeari. Irakasleak erantzun zidan ikaslea zigortuta zeudela klasean, eta zigorra betirako zela. Gero, besotik harrapatu zidan esanez. Zuk ere merezi duzu zigorra. Bat dakit milaka etxeko lanak dituzula egin gabe, eta izugarrizko karkara bota zuen. Horrela, ulertu nuen zergatik hainbeste ikasleak desagertu egin diren. Azken klaseko kuadernoa atera nuen eta hasi nintzen idazten. Niretzat orain euskaltegia ez da Zubiarte deitzen. Zonbiarte baizik. Zonbiarte baizik. Puntu bat gehiago edo zer?
Horrela zein da? 13. zein da? Nork irakurri du identitate lapurketa? Hartzen duen bitartean, Gogoratzeko pixka. bai, eta konturatu zen, bueno, historia orain dela gutxi pasatzen zuela, pentsatzen zuen. Eta, historia bat zen, bere laguna Egipton zegoela, eta galduta zegoen, eta batean agertu zen gazte bat, eta lagundu zion. Baina bat batean identitateko karneta eta hori lapurtu zion lagunari. Eta gero, bueno, berak joan zen Emasadara, eta non nahi dira bueltatu altzuen Iruñara. Baina gero antzegoen, eta egun batean, unibertsitatetik gutun bat ailegatu ziren bere etxera. Ailegatu zitzaion. Eta zen unibertsitatean matrikulatu zuen. Eta berak ez zuen matrikulatu, orduan konturatu zuen bere identitatetik zehozer pasatu zen. Eta gero igerilekura txartela ateratzea joan zen, eta rantzion jada eskatuta, inskribituta zeudela. Eta orduan konturatu zen bere Iruñan beste pertsona bat egon zen bere identitatearekin bizitzen. Eta orduan Iruñan badago bi lagun identitate batekin. Kontua. Hori da historia. Puntuzionek? Bueno, Puntu bat? 14. zein da? 14. ipuina da txutxurro. Neska bat bere amarekin bizi zena, eta amatxo beti lantzen ari zen. Beti lanean zegoen? Bai, beti lan asko zuen amama. Etxerako gauzak eta besteak. Uste dut, eta beti egin baino lehen bere aitak ipuin bat kontatu zituen. Kontatzen zien? Kontatzen zien, hori da. Eta egun batean kontatu zien mendie ondoan zegoen Bazuloan. Mendi. Mari. Bai, Mari bizi zela Kobazulo batean. Eta Kobazulo hori non zegoen? Erritik urruin zegoen Kobazulo batean. Eta omen zuten Marik altxor bat zeukala Kobazuloan. Eta beti hain lanpeturik zegoela ikustean, joan zen mendira Kobazulora sartzeko nahian. Eta han zegoen Marik, eta ea laguntzen nahi zuela eskatu zion, eta Katalinik baiez esan zuen, eta lagundu zuen afaria prestatzea, eta bukatu ondoren opari bat eman zion. Marik Katalini. Eta joan zen etxera, ikaszati batean zera bala prestatzean. Ikatza zela, baina ailegatzean konturatu zen diamante edo lako zerbait zela. Eta hortik aurrera, aberatsa bihurtu ziren, familia, eta hortik aurrera ama ez zuen lana egin
egin behar. Eta beti ja, seme alabekin geratu zen zaintzen. Gutxi gora bera horrela da. Ez? Ez dago puntu? Venga, amabosgarrena. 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 Biak izango dira? Orduan, 11garrenari 2 puntu eman nahi dizkiozu. Hemen 4 puntu jarriko dugu. Eta hemen puntu bat, bueno, puntu gehiago? Bale. Eta azkeneko ipuina, 16garrena. 16garrena. Bueno, bazenen mutiko bat zuen munduko ohe oberena. Ohea, ohe oberena, lo egiteko. Bai, eta etxean... Nahi zuen ez, bat zeukala, ez da? Bazuela, bai. Bazuela. Eta bere gurasoak eta bere nahi txikiak frogatu nahi zuten ere, eta lo egiteko bertan. Eta lotan zeuden bitartean krak, eta puskatu zen hankak, puskatu zituen hankak. Deitu zioten zurginari eta aldatu zen... Aldatu zuen hankak. Hanka edo hankak? Hankak, aldatu zituen. Eta esan ziren, bueno, mendik aurrera, ohe honetan, elefante eta guztiz lo egin dezakezu. Zuek denok eta elefante ere. Eta horrengo gauak, mutikoak konbidatu zion elefante bati hori lo egiteko. Eta, bueno, lo egin zuten denok familia osoa eta elefante. Eta zeuden bitartean, krak, eta zizkoz. Deitu zuten zurginari, aldatu zizkien hankak, eta zen, orain, elefante, familia, jirafa eta barea, balea, eta, venga, konbidatu ziren animal guztiei, eta lo egiten zuten bitartean, krrak, eta zizkoz, eta hori, deitu ziren berriro zurginari, eta bueno, lasai. Hartu zuen zerra, moztu ziren hankak, moztu zituen hanka guztiak, eta orain, ez duzu izanen arazoak. Eta hortik aurrera, ez dakit. Animalio guztiak Hankari gabe. Beno, lau puntu. Garbi dago, irabaztea 10garren ipuina da. Baina orain uste dut... Baina, laugarrena, 11garren ipuina eta 16garren ipuina irakurri behar ditugu, eta orduan erabaki zein den 2. saria eta zein den 3. saria. Eta lehendabizikoa dago? Claro, 10garrena, 5 puntu. Krak, krak. Klak, klak. Krak, klak edo klak, klak. Klak, klak, klak. Baugaz fotokopia? Hori. Hau da, irakurtzeko. Nork irakurri behar du 11garrena? Zuek irakurri duzu? Nola puntuazioa emango dira? Pues, a ber, denok, ez da puntu bat? Puntu bat edo zer? Ez, 5 puntu. 5 puntu. Eta zurginari? 1, 2, 3, 4, 5. Hau ez da posible. Bueno, Orduan txampana. Berriro irakurri behar dugu. ez dute, lehenengo saria 10garren ipuinari. 10garren? Bai. Vale. 2. saria 11garrenari. Eta 3. saria 16garrenari. Koinziditu dugu, Bai. Orduan, bere horretan utziko dugu. Bai. Bale? Oso ongi, begira,
Eta Koinziditu, bai. Pasatu dizkidak. Zuzendu eta guzin, zuzenduta daude, Bai, oso. Irakasleak edo galtzagorri. Nori irakurri dute. Aian galtzagorriek, egia da. Aian galtzagorriek. Beno, orduan saria, noiz emango dugu? Bueno, noiz emango ditugu 3 sari dira. Aste honetan, erosketak egin behar dira. Erosiko iturnik? Bale, gelditu ginen. Lehenengo sarian, hemengo produktuen saski bat, bai? Pues, 3 gauza. Estezarra. Beno, irikiko ditugu eta 16garrena. Norena den. Hiru sagarrena. Mariano. Xavier Idoi Arratsaldez. Arratsaldez. Gemma Leri. Moitze sariak, hoi, ez da? Etorri nahi baldin baduzu ezuek? Sariak batera? Edo esango diogu haiei etortzeko? Esan. Adibidez, deituko diet, eman. Deituko diet eta esango diet adibidez. Behar dira, ez? Noski. Bera, egileak. Edo zuk irakurri nahi dituz? Pues egileak berak. Eta batzuk paretetan jarriko ditugu. Agertzen dira laneko prozedurak, programa informatikoak, zerbitzu teknikoak eta gareta. Lehendabizi, hasiko gara pinte bat, eta, beno, keju da, adibidez, BNB, zati txik bat bakarrik ikusiko dugu, Guk beste mainguru bat egin behar dugulako. Hainbat gai ikusita, aukeratuko dugu gai bat, eta maingurua egingo du. Arestia da, hemendik taldekoa, eskutitza, gero ikusiko ditugu bidaiak egiteko aholku batzuk, bidaiak egiteko modu berriak ere, artikulu bat dago, zatituta, eta elkarri kontatu behar diogu, beti bezala, beti egiten dugun bezala. Gramatika, konparatiboen artean, berdintasuna adierazteko, estruktura gramatikal hori biltzea. Nolako egurra, alako ezpala. Eta bukatzeko, lehen hasieran aipatu dizkizuen jarraibide formalak egin behar dituzu. Horretan, datza ikasunitatean. Beno, orduan, orain, jarri taldeka zenbat zegoen. Jarri 4 taldetan eta komentatu galdera hauek. Zuretzat oporrak eta bidaiatzea sinonimoak dira? Bai, hortxe dituzu galderak. Zer nahiago duzu, zeure kabuz ibili ala bidai antolatuak? Zetrik emailo daukazu diru gehiegi ez gastatzeko. Eta zein toki ezagutu nahiko zenuke eta zein saihestuko zenuke. Inolaz ere joango ezinateken toki hori ezin den. Bai, Nik. Oporrak egin. Pentsatzen egin zinen? Bai. Eta ez da ezin bertia. Orain niretzat bai. Oain dela 10 urtez. Baizik eta gana ustea. Segurazki, zer da, gana ustea. Gero ya? Hotel batera
Joan, beste Joan, eta orain, ez baduzu bidaiatzen, ja, dirudi ez duzu egin oporrak. Ezta? Pizkat konsumoarekin lotuta dago. Pizka bat nahiko. Pizkat edo tarte handi bat, ezta? Orduan, Beste guzti dugu? Bai. Orduan, asteburuan berak egiten dute. Bueno, ala inor. Etxeko lan. Vale. Bidaiatzen ditzen du ezen. Abai. Hori bai, bidaiatzen. Ala, bueno. Eta egon zinitzu zure jarri? Zure kabuz? Ezagutu nahiko zenuke eta saietuko. bueno, hainbeste ateratzen, hobe dute joan eta gero ja, lekuan zaudenean, gustatzen zait informazioa bildu eta gero kabuz antolatu. Antolatua. Zure kabuz, informazioa duzu, baina zu, montatzen duzu. Alokatzen dut auto bat, eta horrekin egunak antolatu, ez guztiak, baina, bueno, ikusteko gauzaren arabera, egun antolatu auto batek, eta, venga, bihar, zonalde hauetan, beste egunetan, beste zonaldera eta baina. Gure kabuz. Ja, badago gauzak egiteko, agian zailagoa da egiteko zure kabuz. Ez da egite. Eta gero trekking bat egin nahi duzu. Ez dakit zer gauza ikusi nahi duzu. Ezagun batekin edo gide batekin. Batzaude, ez dakit, leku batean eta isla batzu ikusi nahi duzu. Orduan oso komplikatua da zure kabuz hartzea gauzak zerretzen. Orduan, han bertan, agentzia batean, holako gauza txikia egiteko leku berberan, orduan, igual bai antolatuta. Hartzen dituzte horretik, eramaten dituzte ez dakit nora, altzaude, guztien duzu gauza, baina gaztela gure kabuz. Eta ikusi, zer ikusi nahi dugun, eta gero ikusi. Eta gero nire eskarmentua da, dira, ez hainbeste. Batzuk, bai, berezi dute. Baina beste batzuk, bakarrik dirua jasotzeko besterik. Agentziak eta eskarmentua da, zu, zer? Gero komentatuko duzu haber zertaz kejatzen den Joseba Goizarri, zein diren bere argumenturik pitzutxoenak eta pentsatu ja arrazoirik daukan eta baldin badauka edo ez badauka zer da. Bai? Moduan edo modu hobean ateratzen delako. Geroz eta gehiago dira munduan barrena bidaiatzeko proposamen berritzaile hauek, formula berri hauek, eta formula berri hauek ez dituzte oso gustoko hoteletako nagusiek, adibidez, erabateko konpetentzia desleiala dela pentsatzen dutelako. Hori seguruz hitz egin behar dugu, ez dakit sekula erabili duzuen horrelako sistemaren bat, baina gurekin da Joseba Goirigoltzarri. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Destino Bilbao, ez? Bilboko 2 eta 5 izarren arteko hotelen elkartea. Bai. Horko ordezkaria zarazu. Bai. Zenit hotelean... Zenit Bilbao hotelean zuzendaria naiz. Zuzendaria zarazu. Eta gaur egun oso joeran jartzen ari diren mundu osoko etxeak errentan hartzeko edo trukatzeko sareko toki hauek ez dituzu oso gustoko edo
eskaera zehatz batekin ari zarete. Bai, guk azken aldi honetan eskatu izan duguna Eusko Jaurlaritzea da lege baten pean jartzea web orrialde hau eta etxebizitza hauek. Gure ustetan gaur egun argi dago ez daukatela inolako erregulaziorik eta horren eske gabiltza eta horren eske gabiltza. Home Days, Airbnb, hori gaztek seguru, Bedikasa, Housetrip, era guztietakoak dira, atari asko, batzuk seguruagoak eta beste batzuk ezain seguruak, baina etxe bat alokatu eta hotela baino merkeago ateratzen da. Hori, kompetentzia hori, zuek Bilbon, zure kasuan, asko antzeman duzuen? Bueno, lehen gota behin, bakarrik puntualizazio bat. Segurak guztiak ez dire, segurak ez da bat ere ez, hortan datza arazoa. Gure esan azkenean, erregularizaziorik gabe daude, eta orduan segurtasuna ez dago. Orduan norbaitek oraltzen badu etxe bizitza bat, ez daki zertan edo zer aurkituko duen. Eta gainera, esperientzia txarra badauka, gero ere nora jun daiteke kesu egitera, ez daki ere nora jun daiteken, ez da? Hoteletan ez da hori gertatzen. Gu ere jeitxiera bat izan degula, eta orduan guk noski ikusten dugu alokamendu hauek gure kompetentzia bezala, noski. Geroz eta gehiago zabaltzen ari dira, herrialde batzuetan, adibidez New Yorken epaile batek gainera eskua sartu du, eta honelako atari bati izan dio, alto, 29 egunetik gorako egonaldirik ezin duzue saldu, eta bestela itxi beharko duzue, hori baino gutxiagokoak bai, ez dakit zergatik dagoen diferentzia hori? Ez, arazoa da, han Nueva Yorken jarri dutela erregularizazio bat, guk eskatzen duguna. Gero, erregularizazio horretan, edo lege baten barruan sartzen badu zer jarren edozun, hori ja diskutuko genuke. Nire ustez, garrantzitsuago da, adibidez, pertsona batek 11 edo 20 etxe bizitza ukitza hor alokamenduan, ez da? Hori ikusten da negozio bat egiten ari dela pertsona berdina. Adibidez, hori ere Nueva Yorken erregularatu dute. Pertsona batik ezin ditu, adibidez, 100 etxe bizitza ukit. Guret esan hasi. Ederki, orain zuen txata. Orain zuek joko bat, rolak hartu behar dituzuen, bai, begira. Baina ez nola nahi, Oda, bideoan ikusi duzuen bezala mai inguru bat eginen dugu. Launaka jar zaitezkete, 4 eta 3. Bai, 3tan. Nork bere rola hartu eta defendatuko du. 4tanean jarriko zarete, eta hitz egin baino lehen, 2 minutu utziko dizkizu eta arrazoiak eta pentsatzeko. Arrazoiak eta argudioak prestatu egin behar duzu. Baina mai inguruan, baieztapenak defendatu behar dituzue. Hauek erabili behar dituzue. Dakizuen bezala, egia da, baina hor zaitezte, ez dago zalantzarik. Lotura horiek erabili behar dituzue hitz egiten duzuenean. Bai? B ikaslea, 3 izarreko hoteleko nagusia. Marijo, B, Jesus B, Ramon eta Alfonso. Beste esamolde batzuk erabili behar dituzuen. Tira, 2 minutu pentsatzeko ze esan behar duzuen, arrazoiak, argumentuak, eta gero hasiko zarete hizketan. Kontura zaitezte. Bai? Res kontatzeko? Hitz egiteko? Venga. A ver, zuek 3 hemen jarriko zarete. Egiten dugu taldea? Ja, egin zaudete, ezta? Bai. 4 hemen, eta zuek 4 Ba, hemen.
Etxe partikularretan, normalean, presupuestoa gutxi da. Orduan, pues, urtero bezala, Dena den, gu ordezkari moduan garbi dugu hori araututa egon behar dela. Eta negozio egiteko gauza hauekin bete behar dute neurri batzuk. Eta besteak beste, ezin da hori prezio berbera hotel badazuen bezala. Derrigorrez merkeagoa izan behar da. Hori derrigorrez ez du baldintza berdinak. Ez da egun zelako etxean, bestean. Bueno, baina... Etxe erokatzen duzun? Egiten digutena da kompetentzia desleala. Zergatik? Pues ez didazu ekoatuko gu ordaindu behar ditugula zergak gure langileak kontratuak ordaindu behar ditugu. Horregatik esaten dizuet kompetentzia desleala. Etxe partikularren egiten dutena kompetentzia desleala dela. Eta biztan dago, beste aldetik, etxe partikularrak gu baina asko merkeagoa dira. Zergatik? Zergak ordaintzen ez dutenek, ez dute langilea kontratatuta, horrezegatik normalean, baina bai. Baina, etxe partikularrak nahi izan behar zuten, hori esan dut, zergak ordaindu edo langileak kontratatu, hori horrela izango balitz, ziur aski etxe partikularrako prezioa asko handiagoa izango zela. Horregatik, konprenditu behar duzue hoteleak daukagunok, gure negozioa defenditu behar dugula. Eta hori da. Hotel bezalako eskaintza, baizik eta gauza ezberdinak eskaintzen dugu. Merkeagoa baizik, baina guk ez dugu eskaintzen adibidez logelak garbitzen, ez dugu eskaintzen bazkaria, afaria, ez da izan. Normalean, guretzat etortzen den jendeak oso ez da pobreak baizik, baina aberatsak ez da. Orduan, normalean etortzen dira jendeak, diru asko gastatu ezin dugu. Eta horrela eskaintza bereziak. Ni udaleko zari gabe arautu behar direla, arautu behar dugula etxe partikularraren eskaintza. Gu egon gara begiratzen beste herrialdeetan nola arautzen dute, negozioa eta daukagu bozeto bat. Oraindik arauak ez dugu jarri, baina
hemendik hilabete pare bat, onartuko dugu araua. Eta pesatzen duguna, lehendabizikoa alta eman behar dena. Udaletxean, registro bat irikiko da, etxeak partikularrak alta emateko. Gero, baldintza, inspezio udaletxeko partetik inspezio bat egingo du, ea etxe horiek baldintzak dauzkate bizitzeko. Eta baldin baduzu bat alten, gehienez kobratu dezakezu 300 euro. Eta etortzen da telebizioi batek, eta nik emango grabatu behar dut, egin behar dut, eta ez dakizagatik, egin behar duan ez dakizetarak eman dizute 500. Eta ez dagoezu nuna, 300. A ber, hori beste gauza da. Zuek izatera izatzu. Zu nahi duzu negozio bat egin. Beste gauza da, gero, ordaindu behar duzula, negozio hori egiteagatik. Hori bai, hori ados. Baina, zuk, zergatik. Bueno, gero dago pikarezka, baina principios neurtuta. Egiten dugu legeak gero, ez hiltzeko, hori ez da posible. Egiten dugu, ez. Gero, inspezioa erabili behar duzu, inspezioa. Bai, hori gauza guztiak baiet, horrekin ez behar. Eta nola dagoen baldintzak, ze baldintzetan ipintzen duzu eta gauza guztiak bai, hori. Ados, horrekin ados. Baina nik izaten dut prezioa. Orduan, balkoi hau, ez dakit nork izan da, jabe bat edo tipo bat udaletzen, balkoi horrekin bakarrik kobratu dezakezu 300 euro, besterik ez. Eta zergatik, eta neska horrek gehiago ordaintzu nahi baldin badu, ez dakit zergatik, bera jakingo du. Nik ordainduko dut, nire ordainduko, bai, nire neurria onaino, eta kitxo. Eta bera, 500 euro ordaintzeko prest dau. Orduan, ezin dut kobratu, 500 euro? Nire kabuz. Ni ofizialki ezin dut neurtu, baina goitik pasa. Zu bakarri zera kobratu. Zer egiten dugu horrekin. Orduan, bera gehiago ordaintzeko prest baldin bada. Propina bezala nahi duzu eman, baina zu ofizialki ez duzu agiri bat egin 500 eurokin. Zeren masimo da 300. Zu ezin duzu deklaratu 500. Zergatik ez. Neurtuta dagoelako. Gufo egin behar dugula. Neurtuta dagoelako, eta masimoa dela 300. Zergatik. Onak niretzako eta bi aldeak onartu aldeak. Eta hori horrela baritz, denak kontentuak izango dira, kasualtan. Claro, esanak esan, bai, zuk esaten duzu, zure argudioak, eta bukatzen duzunean, esanak esan, nik proposatuko nuke, Arazo, baina... Muturreko kasu bat. Da komposizio hori, ez da, arazo, bueno. Hori da, auzoak dira, auzo zaharrak, zinez auzo zaharrak izan dira, geratuko da, inkilino gabe, Claro, inquilino bezala
turistak bezalakoa bai, etxe dira turistak etxeak, peregrinok ezin dute beste diru ordaindu. Zu baduzu etxe bat eta alokatzen baduzu milaka eurogatik, hilero, baina, zu alokatzen duzu turistei irabazten dituzu 2.000, orduan zer nahiago duzu, 2.000 eskuratzea, azkenean bai. Bai, esamoldeak erabili dituzue? Bai. Hasieran bai. Hasieran bai? Baina ongi erabili dituzue gainera. Ohar zaitezte, kontura zaitezte. Konturatu, ohartu. Kontura zaitezte eta ohar zaitezte. Bai. Eta horrein gelditzen didazu. Tia beste egun batean kantatuko dugu, Bale. Horrein gelditzen zizkigun azken 10 minutuan hitz eskailera. Binaka. Bai. Binaka, gehiago hitz egiteko. Bale. Zuek, zarete, 3, 4, 5, zer den hitza eman jarri behar dut. Eta hitz batetik, bestera pasatzeko bakarrik hizki bat alda dezakezu. Bakarrik hizki bat. Binaka? Bai, binaka, egin binaka, gehiago hitz egiteko eta. Bale? Horrekin, Aria ez. Ez? Agian. Aginta asko, ez? Ez? Ala luzertan, ez da? Bale. Baina ez da egite, atxizte. Egin gauzatu. Egin bigarrena. Aurkikuzua bigarrena. Ezin dugu jarri. Tablero, apara. Ez dakit, Ez da, baina bakarri aldatu behar bitu hitz bat, hemen badago egia. Eta denak egia. Bakarrik hauek. Hau asmatu behar dut.
Bukatu egin dugu? Horia, zesorido bat erantziz. Hemen aldatzen da. Eta Joseba bukatu egin Ataskau gaude. Bere 16an. 16garrenean. 15garrena, beti gora, gu. Guazen... Eta adibidez, adibidez 13garrena irakurri duzu? 13garrena bai. Bai, eginda, orduan hor zaudete. Egurra sutarako adar txikiak batez ere. Adarrak edo abarra. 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 Abarra zein da? Adarra. Abar txikiak. No, hasiko gara? Bale, bai, Alfonso, bai. Bai, egia da. Bale, venga. Abarra. Abarra. Gutxikoa, erraz jasotzen dena. Ari. Oso ongi. Lehendabizikoan. Lehenengoan. Venga, bigarrena, zuek. Denborari dagokionez soilik. Jarri dugu. Bai, aginda. Bai, hirugarrena gauzatu, prestatu, egin. Gauzatu, prestatu, egin. Ados, besteok. Laugarrena? Esaten denaren eta errealitatearen arteko adostasuna, egia. Bai, egia. Aitxatxia du. Zer? Aitxatxia du, egia da. Hitza egia da. Bosgarrena? Irinez uriz eta gatzez osaturiko orea leganiaz jaikiz eta labean errez egiten den jangaia, ogia. Ogia. Legamia zer da? Legamia. Levadura. Levadura. Zer da? Levadura. Legamia, levadura. Bai? Seigarrena? Gipuzkoako horiako ibairis luzena... Horia. Horia ibaia, bai? Ez duzu dena irakurri, Ramon? Dena irakurri dena? Gipuzkoako ibairik luzena eta amairik... Emaririk. Emairekoa... 6 kilometro. Amala aizkorriko zaradean inguruan sortzen da. Bai, Zeraman sortzen da. Zazpigarrena? Sustantzia solido bati likido bat erantziz eratzen den nahaste aski trinkoa, baina molda erraza. Plastilina? Hala izan daiteke. Irin, baina... Iria? Baina ez dakiko. Rosarina. Iria zer da? Ez. Iria da herri gauza bat, herria baina handiagoa. Eta irina da garitik datorren hauts bat egiten dena, hautsa egiten da eta irinarekin ogia egiten dugu. Baina hemen ura botatzen dugu. Hautsa da, hautsa eginiko sustantzia solido bati, likido bat eranzten dugu, likidoa ura botatzen dugu,
nahasten dugu, eta ateratzen da gauza hori molda erreza. Eta batzuetan egiten ditugu horrelako gauza batzuk oso gozoak, edo borobilak, edo estuagoak, edo zerealak botatzen ditugu, bai, zer da? Bai, masa. Nola esaten da? Zuek badakizue, hemen dago idatzita. Non da hori? Nuna hori. A ber, zuek nola irakurtzen duzue? Ez duzu kasurik egiten. Bosgarrenean zer hartzen da, bosgarrenean? Ogia. Orea, masa. Orea masa da. Nola esaten duzu? Nola esaten da? Hortzorea. Bai? Orduan hemen orea da. Bale? Zortzigarrena, zarete Sara da joan ginenean elizan. Bazegoela idatzita. Eguzkiko batean, baina bai. Oren. Hori da, oren. Bai? Gero, 9. Nori tokatzen zaio irakurtzea? Luis. Niri, soinuez, edo soinu egiten duten gauzez mintzatuz, ongi edo argi, edo indar handiz entzuten dena. Zer da hori? Ongi edo argi edo indar handiz entzuten dena. Ozen. Persona, animalia edo gauza bat adierazten duen hitza. Oso ongi, Marijo. Zer? Izen. Izena, karo. Persona, animalia edo gauza bat, izena. Oeran egon, iparraldean uka. Eta hemen nola esaten dugu? Izan. Jotzen bai zaitu, aurrean... Eguzkiak atzetik jotzen bazaitu, aurrean ikus dezakezuna. Baina terik gabe. Hala, ez dakit. Itzala da, baina terik gabe. Izal. Terik gabe. Joder, ya está. Venga, Joseba. Diren erreakzio termonuklearren energiaz distiratzen duena. Izarra. Oso, izar. Likido baten gainaldean edo bere baitan gertatzen diren gaz burbuila. Gehienetan aire burbuila. Zikien multzoa. Zuk egunero erabiltzen duzu hori, hola. Kaina bat ateratzerakoan... Apar. Zutarako adar txikia batez ere. Adar. Abar. Zuek ez duzu inoiz duzu sua egin behar duzu eta sua pizteko adar txikiak behar ditugu. Eta ez dizuete esan inoiz, trae unas abarrikas. Bai? Abar. Unas abarrikas. Bai. Kusten? Bai, arte. Batek sinadura bidez hartzen duen konpromisua. Paretan edo altxari batean bertan gauzak edukitzeko ezartzen den ohala. Ola. Apal. Bai, apaletegian, liburuak apaletegian ditu. Eta adarren, baita fruituen kanpoko geruza ere, azala. Azal, oso honi. Eta, ostegun arte? Bai. Liburua irakurri behar dugu, ez da? Bai.
Eta gaurkoan, sakan aldera etorri gara antzerki munduan aritzen den gizon batekin hitz egitera, Jon Barbarin, arratsaldeon. Berdin, arratsaldeon, Larraitz. Eta, bueno, ongi etorri igual zuk esan behar diazu, bai, zure herrira etorri bai gara. Ongi etorri herri hontara. Mila esker, oso polita herria, Bai, oso polita eta jendea politagoa baindikan, oseke. Hori bereziagoa da, ez? Bai. Zergatik ekarri gaituzu leku honetara, hemen leku hau, hemen antzerkia egin dugu, bitan edo hirutan egin dugun hemen antzerkia, eta iruditzen leku polita, ez? Eta iruditzen elkarrizketa egiteko gustora gongo ginekela hemen, ez? Gainera gaurkoan ikusleak eta dena, etorri zaizkigu? Bai, etorri zaizkigu hemen, Iabarko aurrak. Bai. Bueno, gaurkoan euskararen inguruan hitz egitera etorri gara eta hain zuzen ere pixka bat zure lanbidearekin duzun harremana ere kontatuko diguzu euskararen alor horretan. Konta eguzu noiz hasi zinen euskara ikasten, euskaldun berri altzaren? Bai, euskaldun berria naiz, baina ni ikastolan ikasi nun, Lizarrako ikastolan, berez Lizarrakoa naiz eta 3 urtekin hasi nintzen ikastolan, eta nire gurasoak ez egiten euskeraz, baina azken finean euskera txikitatik bizi dut, ez? Eta ez dut hola zailtasun handirik izan euskera ikasteko, ez? Gero, heldua bikoteakin gainea, bea Gipuzkoarra da, bere gurasoak euskalduntzarra dira. Beraz bidea erreztu dizu, bai, erreztu diate, bai, kristona gainea, ez? Bai. Nola izan da ikasketa prozesu guzti hori, beraz, txikitatik hasi zinen ikasten? Gero institutuan bai jarraitu nuen euskeraz egiten. Gainea guk izan ginen ustez Lizarrako institutuan lehenengo urtea euskeraz egiten zana, edo ikasten zana, eta geho, Nafarroko antzerki eskolan ja hor zegoen euskera aukerarik, orduan hor erdeaz egin nuen, ez? Baina, oso guztua, ez? Ze esan nahi dauka zuretzako euskerak? Euskerak, azkenian, netzako da kultura, ez? Eta da herri bateko kultura, gure herriko kultura nolabait, ez? Eta, burua etortzen zait, ni lanean egon nintzen osaba batekin bere artizaua da, egurra lantzen du, eta nolabait euskal artesania edo lantzen du beak, ez? Eta horrekin ere, egon nintzen gazte 13 urtekin udaran juten nintzen arekin lan egitea, ez? Eta beti izan dut nolabait euskaldun kultura harremana izan dut beti, ez? Eta iruditzen zait oso aberasgarria dela. Eta, hain bi alaba ditut, eta haiekin beti euskeraz egiten dut, haiek euskaldun zarra dira. Jaiotzetik dakite, ez? Bai, jaiotzetik dakite, ez? Erdea baino leheno gainea. Gaur egun erdeakin ere, telebista, bestiak ikaste dute, ez? Nire amakin, bere amonakin erdea hitz egite dute, baina euskeraz da haien bizi modua nolabait, ez? Eta nire hori ilusio handia egiten dit, ez? Eztabaida badago, ez? Noiz uzten euskaldun berri izatetik, euskalduztar izatera, ez? Eztabaida. Bendakagu herrietako gauzak, traktorea pasatzen. Claro, noski baiet. Hemengo bizitza, ez? Bai, nolabait, ni euskaldun berria naiz egia da, ez da nire ama hizkuntza, baina askotan euskeraz pentsatzen dut, euskeraz egiten dut, eta beste batzutan erderaz nolabait, ez? Baina, ez dakit non dagoen berezitazuna, ez? Eta, behin egon nintzen aktuatzen Elgorriagan, eta goatzen nahi izango alkatea uste duzala, galdetu ziala, ez, ni euskeraz egin behar nuen antzeslana, eta galdetu ziala baina zuz, ez, euskaldun zarra, berria, o ni euskaldun berria, orduan zu ez euskalduna, orduan nire esan ze behar da hemen pedigri, o ze behar da, ez? Euskaldun izateko. Hoi, nahi beti iruditzen zait, nolabait fleksibilitatea izan behar dela azkenian, ez? Euskara zure bizitzako esparru guztietara eramaten duzu? Gehienetan, bai lanian, bai etxean, bai askotan. Amesterakoan nola egiten duzu? Ez dakit, amesterakoan, Esaten dute ez, guztiz barneratuta duzunen hizkuntza, orduan amesten dezula. Ni uste baietz, baina ez dakit itxak ez daizki gehiatzen, nik imaginak gehiatzen zaizki gehien bat, ez? Baina, egingo ete bai euskeraz noski, ez dakit. Antzerki mundutik zatoz, bertan zabiltza,
Noiz hasi zinen lanbide horretan? Hasi nintzen, Nafarroko Antzerki Eskolan egon nintzen ikasten, hoi bukatu nun 97an, pasan mendian. Euri asko egin du, Bai. Eta, bukatu baino leheno hasi nintzen lanean, eta batez euskaraengatik, azkenian. Ze, egiten ziren obrak, batez umeentzako ikuskizunak egiten ziren, eta bai erderaz eta euskeraz, ez? Lantzen ziren. Eta, ni euskalduna izanik, errestazuna izan nuen hortako, ez? Batez gizonezkoa gutxiagoa daudelako antzerki munduan, eta euskalduna gutxiago ere. Orduan horrek eman zian kriston aukera, ez? Bai, abantaila kristona, bai. Zure lanbidean errestasunak, zailtasunak izan dituzu euskararen aldetik? Ez dut uste, ez... Abantaila izan zen asterakoan, oain gutxiago erabiltzen dut egia esan da, antzerki gestuala edo egiten dedalako, pixkat fisikoa eta egiten dugulako gehien bat, eta gero zuzentzerakoan edo zuzenbidean bai egiten dut talde amaterrakin, gehiengoak dia erdaldunak, orduan gehiago egiten dut lana erderaz, ez? Baina ez dakit, euskeraz ere aukera hori esan diet hasieran izan nula eta badudala, ez? Eta, bai hemen zehola karma, ez dakit nola dituko nioke, baina beti Nafarrotik etortzen ziren taldeak, edo Nafarroko taldeak, antzerki taldeak, genekagu imagen euskeraz gaizki egiten genula. Bai egon zen, garai batean, ez zegoela aktore edo aktoresa euskaldunik, orduan bai zaila zala, batzuk egiten zuten grabazio bidez, ez da gize, baina geho nire garaian guk iritzi ginenean, gauden, multxo bat hor euskeraz genekigunak, eta orduan hasi ginen pixkat, hoi esan ez dela, ze bestela Gipuzkoatik ekartzen zen antzerki taldeak ekartzen ziren, ez da gizer, ez. Orduan, hola, poliki-polika aldatzen juntzen. Orain gaur egun nola ikusten duzu? Antzerki munduan oraindik ere aurrera pausak eman behar dira euskara bultzatzeko? Eman behar dira. Naparron behintzat bai. Gipuzkoa, Bizkaia, Araban bai, zango nuke. Bai, oraindik publikoa ez da ohituta edo kostatzai gehiago. Ez dakit, oraindik uste egin behar diela aidia, pausoak ematen, badia elkarte batzuk, aidiela euskararen kontuakin, hor burrukatzen, eta nolabait saiatzen antzerkia eta euskara lotura hori, gero eta gehiago komertzialagoa izaten, eta egia esan merkatua itxia dela, azkenian Euskal Herri mailan egin behar dezula, eta kanpo ateatzeko zaila dakazula, ez? Eta ateratzekotan agian joan barzarez, agin nungo euskal etxera eta horrek diru asko balia du. Hoixe, ez? Baina, poliki-poliki uste eta ematen, pausoak ematen nahi diela, ez? Osongi. Adibidez, antzerki eskolan zuk ikasketak gazteleraz egin behar izan zenituen. Bai, hango irakasleak eta denak erdaldunak zian, orduan azkenean ez genuen aukera izan euskeraz egiteko, ez? Baina, Sentipen berezirik edo ematen dizu euskeraz lan egiten duzunean? Antzesterakoan? Egia esan da, bai, askotan guk nola lan egiten gendun zan pixkat erderaz egiten zan obra edo, gero itxulpena eta berriz gero euskeraz. Ez orduan da, pixkat moldatu beharra, baina berezia diferentia da, guztiz diferentia, azkenian soinua, ez du ze ikusikan erderakin, orduan beste esango nuke gehiago, ez, pertsonajiak edo pertsonaiak bai euskeraz ordeaz egiten duzunean, ez da aldakuntza diferentia da, edo ni pentsatzen ditzen du diferentia dela, ez, soinua eta bar. Euskal antzerkiak badu berezitasunik zuretzat? Berezitasuna? Beste, pentsatzen dute izanen zenuela aukera asko, ez? Beste herrialdeetan egoteko, beste antzerki mota batzuk oso ikusteko. Eta bai, egia esan da egon naiz, bai, atxerrian, bai, Txilen egon ginen, hor jira txiki bat egiten, hilabatekoa, Brasilen bai, Turkian. Antzerkia azkenean antzerkia da, ez du hizkuntzik nolabait hola esan da, ez? Unibertsalagoa, ez? Bai, unibertsalagoa da hortan, hori da. Osongi. Nik uste dut ezakite, zuretzako ere pentsatzen dute
ikastolan ikasia euskaraz, ez? Gero antzerki munduan arituta, aukera gainera izan da euskaraz lan egiteko. Eta, pentsatzen dut agian, etorkizunean, duela 10 batzuk baino, etorkizun hobea, ez? Igual ikusi dezakezula. Bai, izan daiteke, ez? Ni uste jendea... Eroz eta obra hobeak, ez? Ikusten dira gainera euskera. Bai, egiten nahi dira obra importantia eta obra, zanet, beste esanguratsuak, eta bai, bada, ez negoatzen noain izena, baina, Ander Lipus, eta bada jende hor bat euskeaz egiten duna bakarrik euskeaz gainea, eta, Frankoren iloba, oain dela gutxi egindakoa, sakanako neska bat gainea hemen Arbizukoa lan egiten zuen, obra hortan, eta ahi diela gauzak egiten interesgarriak, ez. Nafarroa mailan ikusten duzu ere? Nafarroa mailan, baina da antzerki, ez da bakarrik euskera kontuakin, danakin nolabait, ez. Gero eta obra gutxiago egiten dira, azkenian gero eta gutxiago saltzen da, orduan zailagoa da, orduan gaude hor pixka kolokan, beti egon gea kolokan, edo krisi mundu hortan, baina oain bai kostatza dela, ez, baina, beste gai bat da nolabait, ez, baina, eta euskararen kontuakin, bai, gehiago kostatza da hemen Gipuzkoan baino, adibidez, edo Bizkaia baino, hemen euskal nolabait antzerkizale edo zea gutxiago da, ni uste, gutxiago edo behintzat hoi da ikusten dena, ez, orduan, obra bat euskaraz egiten dezunean, Nafarroan zenbat emanaldi eman ditzakezu, 10 bat, gehien ez dakit. Orduan, Gipuzkoan egiteko ere merkatua ez da erreza, sartzia, orduan hor dago koska, ez. Hitz teknikoei dagokionez eta antzerki munduan ziurrenik ez, badituzuela. Hortan zer moduz euskaraz? Erreza da, ez? Erreza, ni uste euskarak egin dula bere biziklapena edo bere ez. Adibidez egiten dugu Gaiarren egiten da historia bat aurrentzako dala gauza miragarrin erretaula, Cervanteseko erretaula, ez? Euskeratu zen, saiatu zen euskera nolabait, noladan erderaz castellano antiguo delakoa, euskeraz ere egitea berorika, ez da gizeta izan zen oso, niretzako polita zen ez nun ezagutzen nolako zeak, ez? Eta orduan, obra egin baino leheno, aurrekin egiten da pixkat, nola ditzen zaio, zirkuito, ibilaldi bat, erakusteko antzerki areto dana, ez? Eta hor, agertzen dira hitz batzuk, orduan euskaratu dira, batzuk, ni ustut lehengokoak zian, benetako bai ziela edo, pezoia esaten zaio adibidez, hori izan, ustut erdez gallinero dala, ustut pezoia dala, gauza batzukola, hitz desberdinak, ez? Baina, euskaraz, fokoa esate duzu, fokoa esateakoan fokoa esate duzu, edo, agertokia, badia hitzak, ez? Baira hitz batzuk oraindikan ere, igual erdera kutxa handia dutenak. Bai, nolabait hortik hartu, gure bizitzarruntan bezala. Hoi da, nolabait hartu dielako, hortik hartu dielako, edo, baina, azkenian edozein hizkuntza bezala, ez? Joan behar dezu pixkat moldatzen eta garaien arabera. Laguntzen dizu zure lanbideak adibidez euskera maila aberasteko? Bai, zen azken finean testuak ikasi behar dituzu, orduan oain dela gutxi hor nintzen casting bat egiten Bilbon, Arriaga Antzokian, eta hor eskatzen zuten bi testu bat euskeraz eta beste bat erderaz ikastea, eta euskerako azan atxagako bere obra Obagakoaren zatitxo bat ikastea. Orduan, adibidez, batean hitz batzuk ez nitunak ezagutzen, eta behiratzen dituzu, eta ez dakit ez. Gainera obra hori urrian, ez? Estreinatu behar dute? Urrian estreinatu behar dute, bai, ez ziaten hartu. Bai, egin behar dute uste, gazteraz eta euskeraz egin behar dutela. Eta oso testu polita zan gainea. Testu polita eta oso aberasgarria. Eta aberasgarria, hori da. Oso ongi, pentsatzen dute, gure partetik ikuste nahiko argi helditu zaigu zenolako
aberastasuna izan den zuretzat, ez, euskara zure lanbidean. Eta zure lanbideak ere euskara noski aberasten duela, beraz mila esker, herri polita honetara gonbidatzagatik. Zuei mila esker etortzeagatik. Eta nahi duzuen arte. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko Zubiarte saioan gurekin izateagatik, mila esker, ongi izan eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.